kaixo, bai. Zoragarri entzuten da gaur, bai, gaur zoragarri. Zoragarri, ez da? Zoragarri, entzuten da, ez da? Bai. Hori da, bai. Bai. Ez, hori da, zoragarri. Egun zoragarria gaurkoan ere, bai, eta bai.
Arratsaldeon, Zaldibarri. Arratsaldeon, Zaldibartik, kanpoan hotz eta barruan, epel-epel, horixe da gaur hemen daukaguna, izan ere, gizue, azken egun hauetan nolako eguraldia izaten ari garen, baina pilota zaleak ez du aitzakiarik edukitzen Zaldibarra hurbiltzeko, besteak beste, gaur ere, seguruenik bi partida eder ikusiko ditugulako, Enrique Irrebetia. Pilota pixkat gustoko duenak, ez dioan beste begiratzen eguraldiari, eta gero esan behar da, hemen barruan, epel eta goxo egoten dela. Begiratu, esan oine kotxeetan entorten dan jenti, eta gero hemen barruan epeletan egon, ditxia jelteako. Begiratu, ona zegoaldizionaz dana. Gaur ere bi partida eskeniko dizkizuegu, eta lehen da bizikoan, Ormaetxe eta Zubizarreta izango dira nor baina nor. Enrique, 3 urteren aldea badago bien artean, baina, gazteekin konfiantza pixkatere eduki behar da. Gaztiek oso partidu onak ditu eta oso ondo dator. Da 16 urte eta bestie apur bat betean otxua 3 urte gehiago eta ni pentsetot bestie irabazteko igual lan zailek eukotxu da gaztiek. 3 urte asko da, 3 urte asko da eta bestie nire dutzate favoritu teiku da eta 21 urtetik berakutan favorito dana 16 urteko irabazteko ni pentsot karga hartzo da launin. Gero kontutan hartu behar dugu, dagoeneko final aurrekotan garela ia, gaur irabazten duenak, final erdia jokatuko ditu. Beraz, ari da, pixkanaka, oberenen multzo hori egiten, ez da? Zubizarreta betiko dator da partidu konak itute aurrera, Ormaetxe, zerrenda buru izen da, eta zerrenda buru dauna zoza egoten da, zerrenda buru. Ederki, ikusiko dugu lehen da biziko partida hau, eta gero, ohikoa den bezala, izango da bigarren partida bat ere. Eta partida horretan, Karregal eta Alduntzin izango dira bikote gorria, eta Etxeberriak eta Altuzarrak osatuko dute urdina. Beraz, bi partida ustez interesgarri, gaur ere ikusiko ditugunak, eta esan dakoa, gaur lauterdiaren barruan irabazten duenak, final aurrekotara paso egingo du, eta handakiguna da, Ruiz de la Ramendi, hain zuzen ere Iker Egigureni irabazi zion pilotaria, han izango dela, eta binakakoen mailan berriz, dakiguna da, Espinal eta Morga, haze partida jokatu zuten joan den ostegunean, hoiek final laur erdietan dira, eta gaurko bikote garailea ere, haien aurka jokatzeko moduan, bi pilotari ezberdin, esan digun bezala Enrique Agirrebeitiak, Ormaetxe lezamarra da, Iker izenez, 19 urte ditu, eta Zubizarretak berriz, Beñat du izena, Ataundarra da, eta 16 urte besterik ez ditu. Agian ezaguna egingo zaizue, besteak beste, anaia, profesionaletan, era bikainean jokatzen ari delako. Beraz, hauetxek izango dira gaurko protagonistak. Olazar txapelketako gaurko bi partidatan. Ikusleak ere, ohikoa den bezala, Armailatan, hemen oso ikusle zintzoa dago. Astero etortzen direnak ere badira hemen, eta zarri gainera, Enrique, ostegunero etortzen dira, eta
beti leku berian esertzen dira. Leku hartutu egiten da. Zein mundoen jakin izan eskero goitua araiz ezon hori eta jakiten da. Ez da zetan egin, konpide bat gana pasetan. Bueno, harrituta gelditu nintzen joan den astean, Enrique, galdetu nizunean ea favoritori bazen nuen eta nola esan zenidan Espinal eta Morga favorito garbiak zirela zure ustez. Zera, ez da ohikoa hori gure komentaristena artean, hainbeste bustitzea, baina gaur eskatuko dizut. Veteranoaren alde bezala ikusten duzu lehendabiziko partida hau. Bai, nik uste Lartxo eskatzei dela. Mikrofonoa. Bai, nik uste dut Lartxo eskatzei dela Suitzarretai. Ze 16 urte deko zogon ino eta 16 urteaz gertu hiro azten badau, finalea juteko lau eukeri deko izan. Bai, final erditan sartuko litzateke, ez da? Final erditan sartzen da eta nitz oinoko lan Lartxo bat. Dena den esan behar da, Enrique, bueno, okerrez banago bintzat, Irribarriak 16 urte ditu, eta Ruiz realmente veteranoagoa da, baina denak ere oso gazteak, ez? Bai, horre bizok eta Liceaga oso gaztu, Liceaga galduan beha ondo jokatu eta oso maila ona emota. Beti egoten dela beste pilotari honen bolada bat, eta gazte hauek ere indartsu datoz. Beno, hasi da partida. Eta lehen da biziko tantoa urdin izan da, eta lehen da biziko tanto honetan ikusi da behintzat kolpe pixkat baduela, Zubizarretak. Hemen jotako pelota kada hau indartsua izan da. Horma etxe beha apur bat traketz ez da bat ondo jarri pelotara eta hasi eri ez da bako nahi. Beno, lehen da biziko tanto hauek. Golea zondo ataundarra, hor berriz ere aide atzeko kuadrotan mantendu nahi aurkaria, hori gainean da, bere burua saldu du, ez du asmatu Zubizarretak, Horma etxe ondo jetxitakoa. Horentxe du aukera, eskerrantxoa eta dotore. Oso dotore. Oingo tantu oso dotore jokatu dut, azkenin ondoa maitute. Lan asko injeta lehenengo moztu zulora, lanik apur bat entrega duzan nien, ezkere zabalera oso ondo. Bai, lehen da bitxiko aurreko pilotaka da, ura izan da hause, izan da hor erabat behartu du Zubizarreta, eta gero dotore bukatu du. Ez zeukan hainbeste arriskatu beharrik ere, baina bere jokaldi horrekin konfiantza baduela erakutsi du Horma etxek. Eta agian gero ez dala izango, baina iruditzen zait Horma etxek min egin diezaiokela zakez Zubizarretari. Bueno, zakez Leuterdi barrun general egiten da min, oingo zaki eruteko moruko izen da, bai ez da ondo jarri. Hori normala izaten da, Leuterdi barrun zake batzu sartzi asko bez, bai batzu sartzi normala da. Bai, izaten nuen oso postura politia duelako zakea egiteko eta bisi-bisi jotzen du, begira orainaren nun jarredun. Ia zazpitik eraman behar izan du Zubizarretak, eraman behar izan du, baina ez du eraman. Eta lehen berotzen ari zirela ere, Horma etxeri begira iruditu zait dozen ardi bat sake zitalak egin dituela. Eta gero ez du ematen, baina postura horretan jo ezkero pilotak pisu hartzen du. Eta altuera haundirik ez, baina sake ondo egiten du mutil honek, orain arte bintzat. Begira hau ere ez ezake. Zake bikaina orain Zubizarretak oso ondo erantzun dio. Luze. Eta ezin eraman. Sakea ia zailagoa zen eramaten pilotaka da hau baino. Baina ez du eraman, 4-1. Horma etxe ondo jokatzen. Zubizarreta apur bat
Claro, eskerraz sasotxarrin junda, orman bastartu da peloti jo batera injeutu holan eutik atxara. Apur bat aurreratxua, ero gerotxoa bota bitzan goren golpia. 4-1. Ederra sakea, ederra erantzuna. Ezker gantxoa zabaldu, eutxi baztertu eta atzera pausua emanarazi aurkariari. Barruan luze nahi zuen, baina hankatara moztu dio. Boleaz. Orain bizi-bizi jokatzen eta erritmo horretan bigarren tantoa Beñat Zubizarretarentzat. Bai hor, pilotakada batean nik uste posturagatik Ormaetxek barruan luze nahi zuela, baina hankatan jarri dio pilota Zubizarretari eta Zubizarreta azkar mugitu da, azkar eta ondo. Bai, ondo. Da gero, beroi azkenengo pelotan nahi dira ez da ondo jarri. Atzaratxo gatu da, posu bat aurrego onbiban bolea jateko. Beno, uste dut pilota aldaketa izango dela, pilota probaketa bada behintzat. Eta Artaundarra serio ari da bere lana egiten. Askotan pilotari gazte hauek pilotari arreta gehiegi jarri gabe aukeratzen dute pilota bat edo beste, hori ere Enrique ofizioa da, Bai, ofizioa da, gerko moroko altura batera heldut eta behor asko irabazten dagonago partidu bat irabaziz gero eta gure da, normala da moruen. Bai, gero pilotaz dakitenak dauzka Zubizarretak ere ondoan. Aita pilotaria, anaia pilotaria, aholkuan nork eman izango du. Hori ere zak edarra izan da? Bai, oso ondo zakata. 3-4. Pilota behetik etorri da, azken unean ezker hormarekin bat egitera, aurretik bota dio kolpea Oier Ormaetxek, baina pilota ez da txapa gainera iritsi eta beste aukera bat Gipuzkoarrarentzat. Hau ere zakea da, oraingoan eraman, barruan ederki. Bigarren botean oso garbi. Eta azkenean, Enrique, lauterdian jokatzeko era horixe da. Ondo atera eta gero tontoa bukatu. Da oso ondo moztu eta efektuaz. Bai. Zuluen oso ondo amaiute tantua. Eta ez bakarrik norabide egokia eman diolako, indar pixat eman egin dio, efektu eta guzti. Eta partidako bigarren berdinketa. Zubizarreta. Ederki zabaldutakoa, oso ondo zabaldutakoa. Zema gustatzen zaidan kolpe hau, Enrique. Bizkat baztertu egin zaio, pilotak bazterra aldera egin du, eta arriskatu eta hundia eman beharrean jarri egin du pilota eskubuturrarekin. Bekira, jokaldi hau oso interesgarria da. Hor, momentu batean, pilota baztertzera bezala egin dio, eta goxo eskubuturrarekin zabaldu eta... Bitxerritik gane da, Bai. Aurretipez, bitxerritik ondo trabestute. Ondo zabaldute pelotia. Ordu berriz ere, aukera, oraingoan boleaz. Zubizarreta eta Ormaetxe. Barruan utzi eta hiltzerik ez. Nik uste, oraingo honetan Ormaetxek ez duela pilota behar den bezala ikusi. Edo oso berandu atera da, errepikapenak zerbait esaten digun. Begira hor, berandu atera da, bai, agian Zubizarretak ez dio utzi pilota ikusten. Nipento zabalera jokotzan esperantziko da dela, eta ero zuru nitxiotzan nien, berandu arranko da dela. Kontua da bintzat, iritsi denerako bigarren botea egina zuela pilotak. Eta beraz, 6-4. Oso ondo Zubizarreta. Oso ondo. Oso ondo. Ez dopentan, oin hartino, 16 urteko ike finalera hilegu danik. Aimarrek eta jokatu den 17 urtaz,
Etxanizek, txapeleta ban, 17 urtaz, apetetxeak... Tirapuren kontra ez da? Bai, apetetxeak galdu Gonzalezen kontra, daolako batzu badaz 17 urtaz, 16koiko ondino ez da heldu finalera. Izen kuadrilla dagoen lauterdiaren barruan. Garai hartakoa gari naiz, Pazet, Alejardi, Telleria, Koka, Urreta Bizkaia, Barberito zeigarrena, Berraondo, Otaegi, Etxaniz bigarrena, Txafe, Elorrieta, Castellanos, Bengoetxea zeigarrena, Mendizabal, Retegi bigarrena, Retegi bi. Retegi bi, bai, barkatu. Bigarrenen zemia. Ez aukera bat izango du beraz. Orain arte partida oso polita jokatzen ari den Beñat Zubizarretak. Komentatu dizuet, nire ustez zakeak hain ondo eginda Ormaetxek agian arazoak izango zituela, baina berak ateratzen duen bitartean ez dago kuidorik. Eraman aurrera joan eta tanto bukatzeko modukoa du, zabaldu egin du, iritsi eginda oraingoan Lezamakoa, gainean, ez dakit nola jo duen pilota, ez da txarra, eraman hori ere. Zabalean luze, eutxi, Ormaetxea berriz ere, eta oraingoan bai. Oraingoan indarraren poderioz lortu du bere bosgarrena Lezamako aurrelariak. Horreman egin dio, Enrique? Ormaetxek emonitzen dio gehitxua, baina movimentuetan da oino torpetsua dago, movimentuetan da Zubizarreta erreza dabil, Ormaetxe apur bat torpia ikustet. 5-6. Ikusteko moloko partidu. Oso partidu politia. Ona segitzen bada, Bai, askotan izaten da, hasiera parekatu xamarra eta gero partida utzi, baina momentuz behintzat ederkiari dira. Barruan, fiskal luzeagoa zen pilotaka da hori, luzeagoa behar zuen tanto izateko. Zierrantxoa, erraz bere lekuan ondo zegoen, Zubizarreta, Ormaetxe, berriz ere borroka politian ari dira. Zubizarreta bere burua saldu du, tanto. Hor ez dago, behin bigarren kuadron zeure burua saldu ezkero, pilotari hauek ez dute bargatzen. Aurrerako tantuen egin dugu Paris eta han galdu dugu tantua. Apunte burrongo pelotazun, baina galdu aurrerako. Han entrego da eskura. Bai, azkenean errematea horregatik esaten zaio, ezta? Aurretik lanak prestatu dituzu eta gero ematen diozu azkeneko kolpe hori. Eta sarritan azken hori ez da zailena izaten. Aurretik ondo prestatu ezkero tantoa. Zeina. Zake ona, errestoa oso ona. Luze, Bizkaitarrak, eutxi, Gipuzkoarrak, barruan luze berriz ere ezker Ormakendu dio indarra Ormaetxeren pilotakadari. Ara zer egin dion? Ze ondo... Ara zer egin dion? Makurtuta hartu pelota, da ze ondo marko da ben Zabalera. Zoragarri. Bai, eta lehen esan dugun ia gauza bera, horretzeukan indar ikaragarria emateko modurik. Ez dakit pilotak ezker Orma ikutu duen ala ez? Ez esango nuke? Ez esango nuke, apurtxo bat bajutxo juntzako eta makurtu, belenutatik makurtu beruz deze, harto moztu da Zabalera. 7-6. Labur xamar. Orain berriz ere agintzeko moduan da Ormaetxe. Hor kolpea ematen dio. Barruan luze, zabaldu eta kanpora. Bai, hori gainetik kentzeko egin du, ea lortzen zuen presioa gainetik kentzea, baina... Zabalera alde izan pelotiek. Ez que, golpe gehitxo morgak, pelote duen,
apur bat obligau egiten dugu. Ibiltzen, Zubizarreta da gehiago. Bai, baina Ormaetxeak esan duzun bezala kolpe gehiago du. Arrankau haineketan harina egiten dute, kubridu begeiza egiten dute partidua hor dau. Bai, begira markagailuak zer dion, Zazpina. Hau ere sakea da, eraman, errematerako aproposa, eta frontizetik gertu, arriskutsua da Ormaetxe. Jen markau bakarrik ez, emunda oingo. Bai. Agian ez zeukan hanbesteko indarra eman beharrik, baina handia eman dio, ondo gurutzatu du, astirik ez Ormaetxeak abiatu eta iristeko inondik inora ere. Eta beraz, berriz ere, Lezamako pilotaria, tantu baten aldearekin, aurretik, 8 eta 7. Zakea luze. Oraingoan iritsi da Zubizarreta. Arruan eskerrez luze. Ormaetxe. Ondo jetxitakoa, orain aukera du, barruan utzi. Zubizarretak berriz ere zabaldu nahi, baina oso kanpora joan zaio. Orain 2 pilotak adatan bezala. Claro, eskun itxiz, gero ikusi du zabalera ide moztuko zala eta Ormaetxe pasetiaren injargeitzua emotza, baina injargeitzua eta zabaldu apurua gero kanpora. Bai, eta atxeden aldi hau hor Zubizarretak eskatutakoa izan da. Eta hortxe duzue, Zaldibarren hain ospetsua den kiniela bigarren partidokoa. Bigarren partidoan asmatu behar da, aldala nor izango den irabazlea, eta alba da erdian ze emaitza izango den. Lan zailak izaten dira horiek, eta hemen esan dugun bezala aditu asko dago, Enrique, baina adituek ere ez dute beti asmatzen. Ez, hemen apur bat zerreiten dan pelota alexe pasartau dira. Beti kineli egiten da nagazte gazartu. Bueno, eman dio buelta itxuraz bolada txarrari Ormaetxek gogoratu 6 eta 4 izan dela aurretik Zubizarreta. Arrezkero jokatu diren 6 tantuetatik bakarra izan da Ataundarrarentzat. 9 eta 7 markagailuan. Eta sakea egiteko eskubidea Oier Ormaetxe Lezamarrak. Atera du beharra sakea. Ondo Zubizarreta. Haze txistu eraman duen pilota horrek. Berriro ere nor baino nor gehiago bi aurrelariak. Zubizarretak gainean. Haze tikitaka eta tikitaka horretan hobeto moldatu da oraingoan ere Ormaetxe eta iruditzen zait Enrique, ez dakit nirekin bat etorreko zaren erritmo honi eutsi nahi diola Lezamarrak. Azkar etortzen da atzera sakea egiteko asmotan. Ondo, ingerraz apur bat dominio egiten dut, Zubizarreta ondino, gaztiegu baita. Hiru urte. Gaitzua. Sujetetan hain beste ikesi badiz, horrek euden harineko partidu beti errezire bazditu. Honako lekure etorrit, honako zer baten kontra, honako kontradezo baten aurka, biergo gortzu. Barruan, Ormaetxek, gero zabaldu, ondo Zubizarreta. Gainean, eta hori ere Zabaldean, eta tanto. Elegante. Elegante, bai.
zabalera eta Ormaetxe apur bat kantzautu gonda eta... Bai, gero pilota hauek etortzen badira zeharka, areta zailagoak dira, horrek kasu honetan postura aldatu behar izan du, eta nik uste dut izan dela azkeneko unean hartutako erabakia. Bai, Ormaetxe apur bat zuluk aldera Poizue egin da, apur bat eskerrek aldera abiatu da. Gero Poizu aldatu beste aldera junte. Gero denborarik ez. Zubizarreta. Asko utzi dio geisten pilotari Ormaetxek, baina hala ere ederki moldatu da. Bolea ederki jotako izan da. Eta eramaterik, hori egindako tanto izan da. Bai. Intentzio guztiarekin bota dio. Hori txelelen gu igula, moztu efeto eta guztik Ormaetxe be laburra igatu da. Bai, dena den hori, behiz eta iritsi. Hori anei epeitzen dut, horre badak egiten. Gure datuak zuzena badira, Zubizarretak Erkiagari irabazi zion. Lan erditan utzi zuen, 11 hain zuzen ere. Eta gero, baita Etxanizi ere. 22 eta 7. Ari, beraz, behetik datorren pilotaria da, eta gaztea izanagatik gaurkoan ere bere maila erakusten ari dena. Barruan da, horreztu asmatu, bizkaitarrak. Zubizarreta, Ormabikoa erabat igerri dio, eta kasik jartzea nahikoa zuen. Bai, hain baina prisa uki dau. Ez dutza joto gaztiri pemon. Dena den esan behar da, pilota horrek abiadura handia eraman duela, Bai. Eta orain errepikapenean ikusi dugunean, ez zuen, erabat aparte Frontizaren eskuin aldeko txapa ere. Hortxe dituzue, batetik Ormaetxea tarrak eta bestetik Zubizarreta tarrak. Bueno, lan erritara iritsi gara eta nahi genuen bezala kalitate eta emozio handiko partida ikusten ari gara. Oso partidu ona, ikusten momentu honetan. Da egualdi txarra honarren jenti asko etorro da, jente asko ikusten da. Bai, itxura oso polita dauka pilotalekuak. Olazar pilotalekuak hemen Zaldibarren. Hau Morgal da, mutil hori? Morgal, Morgal Etxeberria ez da? Bai, lehen gaztin jogatu da. Erakustaldi egin zuen. Ez bazen duten izan aukerarik ikusteko, ikusezazue final aurrekoetan. Espinalekin jogatu zuen. Eta oso itxura ona eman zuen pilotari gazte honek. Kolpe handia du, eta gainera, kolpe handia askotan, batzuk izaten dira, kolpe handia ditunak, baina gutxitan, eta honek kolpe handia askotan du. 11 eta 9, lan erditan. Alde haundirik ez bi pilotarien artean, batetik ikusten da kolpe gehiago, abiadura handiagoa ematen diola pilotari Ormaetxek. Baina, Zubizarreta ere hor da, zakez bitantu orain arte Lezamarrak, Bakarra, Gipuzkoarrak, Ataundarrak. Luze, oso ondo jokatutakoa. Aurrera egin du, era bat igerri dio Zubizarretak. Kundo onda eze, bai galdu. Bai, eta aurrekoan gertatu zaion bezala, bai, hemen ezin da esan galdutakoa denik, baina maila honetan hoiek eramaten ere badakite ba. Hori berutoko izan da, berutoko peloti izan da, bai da. Ez da berun da. 12 eta 9. Oraingoan nola moldatzen den Oier Ormaetxe.
Kea horrengoen erdi-erdikoa, ez dakit lehen da bizikoa ez ote den izen erdi-erdira jotakoa. Zabaldu eta ederra. Ederra. Pelotari utzi egin dio, bebera etortzen. Eta kolpea gorde du azken momenturaino. Gira. Asko arrizketa. Asko, bai. Asko arrizketa eta ondo urten da... Bai, hobeto ez dago jotzerik. Ez. Hori baino hobeto... 13 eta 9, lehen da biziko aldiz. Lau tanturen aldea Ormaetxek, lehen izan ditu. Lau alde, ez bi alde izan ditu, Zubizarretak. 13 eta 9. Txostaren bila eta era bat gelditu ez bada ere pilota oso bote basua egin du eta eramatirik ez altxatzeko, lurretik altxatzeko gogo gutxi zuen pilota horrek. 14 eta 9. Labur saka dut, eize txosten, jau txostez da izen baina eskarko hormiek eta bekua eize batera joitut sake baju gatu da. Ero Zubizarreta eize pelotin ganea da. Bai, ez delako erraza igertzen zer egin behar duen pilotak. Hau gainean da, ederki. Oso ondo saketan Morga, eta ero... Morga ez. Ero... Ormaetxe. Bai, gero erremateu oso ondo. Bai. Hau pilotaria da. Biak dira pilotaria, baina ikusten ari garen tantu sorta ederra ere, bi pilotariek bakarrik egin dezakete. Gero, hor, aukera, ikusi duenean zake hona atera duela eta behartuta eraman beharko zuela Zubizarretak, hor, pausua ausart egin du aurrera. Eta egitekotan horrela egin behar da. Bai, ausart eta ondo arrizgeu ganera eta ondo urte. 15 eta 9, azken bostantoak errezkan egin ditu. Ormaetxek, gogoratu 10 eta 9 izan direla lan erdietara heltzear zirela, baina orain oso bolada ona lortu du Ormaetxek eta agian berak ezetz izango du, baina niri kanpotik ikusita iruditzen zait orain Ormaetxe gozatzen ari dela. Bai, partidua ziren nino hobetu ikusten da, zeitantun aldi bebaik normala da, ez libria ero erreza ikustia, ez hobeto jogatzen da. Bai, gainera ikusten da tantotik tantora ere ondo errekuperatzen duela, sai egoten da pilota noiz emango dion aurkariak, eta pilotarako gogoa du, gozea. Hau ere zakea daba, ondo Zubizarreta, gainera baztertu, barruti barrura, Bizkaitarrak. Zubizarreta, hortik txapagaian mozteko txarra ez du. Sotamanos, bat, boleaz bestea, zabaldu, lehen da biziko botean izan dela adierazi dute epaileek, niri ere hala iruditu zait, baina zalantza puntu bat egin. Ni zuzenien ez dut ikusiz kamari eta parean ez da. Ea, ez hau azkeneko pilotaka da, aurrekoa zen, baina ez pilotariek ez dute kexurik azaldu, epaileak ere ez du zalantzarik izan eta zalantzarik gabe, hala izango zen. Begira, gero, ze ederki bukatu duen, barruan, goxo utzita, Beñat Zubizarretak. Berea sakea. Luzeegi izan dela aipatu du atzeko epaileak. Eta bigarren aukera izango du tantoa martxan jartzeko Beñat Zubizarretak.
Gora. Hora. Hori izaten da, bigarrengo zakean ez daukazu arriskatzerik, nahiko lan izaten da luze xamarra aterata eta eramateko izan ziteken errazena, segurazki, hausi izan da. Bai, gero, haidik entzeko apur bat emonitza eta goitxoa. Beraz, zakez bigarrena du hau Zubizarretak. Berriz ere luze, oraingoan barruran. Berriz ere efektu eta guzti moztu. Olea indartxo oso ona, eta eramaterik ez. Obliga guin jau, Bai. aurreko pelota Zubizetan Ormaetxe eta hirugarrenien berandutxo heldu da. Bai, eta hemen pilota oso bizi atera da, Kontutan hartu 16 urteko pilotari bat dela. Bai, hor dago, kaku hor dago, 16 urteko pelotari bat dela. Da besti 19 urte eta onenak inabilena. Bai. Bata gaztea eta bestea oso gaztea. 12 eta 15. Atera du Oierrek, luze. Zubizarretak eraman oraingoan ondo. Eskerrantxoa, eraman, frontoi guztia berarentzat du, iritsi egingo da, Ormabikoa. Berriz ere Zubizarreta egintzeko moduan, eutxi nola edo alatantoari Lezanbarrak, bolea, hau ere ondo, zabaldu eta kanpora. Eta ez du bere burua makurtuko Zubizarretak. Ez, Zubizarretak ez, baina besti bete-betein oinko tantuen bete-betein jametu dugu, Ez dauz gauzak, zeitantu dukitu bentakia, irure etorrezako atzera, hemen bizi-bizi dago nire partidu. Ez dakit, defentsa lana egiten delako edo, baina normalean tantoa egiten duena gutxiago nekatzen da, galtzen duena baino. Bueno, generalin hori bizaten da, egiten duena frontoien erdiregoa, ero errezak biltzen da, Bai, agintzen ari delako. Agintzen da bilelako, gitxia biltzen da eta errezak biltzen da, egoten da frontoien. Da atzera eta zabalea. Bai, eta beti pilota txarrak eraman behar dituenak ere esfortzu handiago egin behar du, eta hola, izaten da bai, Beñat kantxan da berriro ere, oraingoan tarte luze xeagoa, Ormaetxek. Ez zaio, gaizki etorriko atsedenaldi hori, Enrique Agirrebaiteak aipatu duen bezala, hor pare bat antu gogorrantzekoak izan dira, eta arnazari buelta eman nahian dabil Lezamako aurrelaria, Oier Ormaetxe. 13 eta 15. Zakea luzeegi. Ez frontizean goixamarrean jo duelako, baizik eta eman egin diolako. Eta pilotak kostata egin du berantzako bidea. Bigarren aukera. Hau ere zakea da. Oso ondo ari dira ateratzen. Biak ere. Hor postura hori. Ormaetxe jote hundala fontatzen tote efektuaz da. Zubizarretak gainean. 14 eta 15. Hau ere, ze polita. Izan da tantoaren barruan gaizki jotako pilotakadarik. Baina bukaera Ormaetxe hartu duguan pelota bat Zubizarretak gauza raro bat inagenan ipen tote efektuaz Ormaetxe jote fundaba ez dago ondoa zartaute entregu da bena eta oparitzen aprobetxe guzik gero besti egin. Tantu batera atzera. Iruditzen zait Zubizarretak ordu asko pasatu dituela frontoian. Detaile tekniko oso polita dauzka. Gainean. Etzan txape aparte, baina eman egin dio. Jota gaztau izaten dana. 16 eta 14. Eta bakoitza bire pilotarekin jokatzen ari da orain. Hau da, egindakoan pilota aldatzen dute. Nei, Enrique, zuk gehiago antzemango zenio, baina niri
pilotak egokiak eta antzekoak iruditu zaizkit orain arte. Ba, ez dago, alde hundik ez dago pelotak, ezke, bizi-bizizek ipini, ezilik ez ipini leutardi barro, ninaz behintzete horko eskolakua. Bizizek ipini ezkero hemen harinien tanto asko iken da azakez. Da honeta behiten di batzuk eta dominetan da, bai asko pelotan gehiago iken. Txapa, oraingoan bai, ilunpetan ere, antzemango genion, pilotak oraingoan bai, oraingoan txapa jo duela. Obligatuki dugu Zubizarra eta Zuluen da, baina, buena emida lehenengo. Da gero harrapoko zan, igun zabalin da. Bai, baina, arriskatu ere egin behar da, eta pilotari eman egin behar zaio, eta... Amasei jamauz, da partidu gogorra. Oso gogorra. Gainera, oso erritmo altuan jokatzen ari dira. Zakea luze, baina barruan... Ea iristen den, ondo iritsi da... Orain indartsuago Zubizarretak, astirotu egin nahi du, tantoa. Ormaetxe ganazi hartu bai. goiki bueltan jota. Denbora izateko, eta urrutitik botatako izan da hori. Urrutitik. Hori lehen gotatutan desemaltzei gula jeugo zan, bai hori injarra begitzitsua eta lehen behormaetxei behigula eta hori Zubizarreta behigula. Ugari iken behi eurruntxotik injarra falta. Bai, postura oso egokia hartu du eta... Posturi, bai, baina... Ez da uzela lehen gotantuen, 17 da lan asko inge. Bai, dagoeneko 32 tanto jokatu dituzte eta normala da, erritmo honetan jokatuta nekea ere azaltzea, baina oraindik agian gogorrena falta zaie. Barruan, ezker gantxoa pilota zabaldu, hori aire hartzeko modukoa da, indarra haundia eman dio. Ederra. Asko arriskatuta hau ere, eta ara, batzuk txapa izan dela eskatzen ari dira, ea errepikapenak zerbait argitzen digun, nik ez dut zalantzarik, orain arte behintzat, ikusiko du. Hor, ez dugu ikusi, baina Enrique uste dut nahiko garbi ikusi dudala, niri etzait iruditu. Ni nari zuzenien, buena eritzitzat. Oine, hemendik ara... Bai, izan daiteke hori badala da, baina... Hor, momento batean galdu egin dugu, epaia bertan zegoen eta urdin adierazi du. Berdinketaren bila Zubizarreta, 18. egin nahian Ormaetxe eta hau ere era dotorean lortutako izan da. Hor bote lasterrean, hori pilota hori horrela jotzea. Baina, bize dauz, bete inge. Bata zein besti jauzilik ez hori. Ogototxoak hasi Ormaetxe ikusten da, injertzutxoa, normala da murungoa. Irurte zarra mutile apur bat gogortxoa. Baina esan eduzu sobra inorkez? Sobra inorkez. Apur bera inezkero erozein galdu lehiko. Hor, hiru familizako, horre makina bat ordu, frontoien pasatu goi, bai. Akordun jarten dien, ez ikusi bizitzen, berdanak igulpentzetan da ben. Orain jarriko dira, agian gero etxerako bidean, ez dira, baina dozu egongo, baina hauek pilotazaleak dira. Zeme bizek igul gehitxoa diskutu, haitek ez topen da, asko diskutu. Ez da? Ez dakit Martite auzoko ezote den, eta hori jende tranquila da. Batzutan. Bueno, hemen ez da derrigorrezko izaten, atxeden aldia egitea 18. tantoan, baina hortxe parean tokatu zaie, eta hortxe duzu, Reyes Azkoitia ere, zenbat kilometro egin ote ditu partidek ikusteko? Bueno, hain partidu ikusten mobilin eroso zerbait, mobilaz dabil, lakaz horreka egun batzuk egia. Nik uste, lehenko repetizio ikusten dagoela mobiletik. Agian, badakizue. YouTubeen ikus ditzakezuela ez gaur bakarrik zuzenean, baizik eta casting nahi duzuenean. Ikus dezakezuela partidu hauek,
Eta gainera, hemendik eta urtea bukatu arte, ostegunetan jokatuko diren denak, azkeniko dizkizuegu, eta gainera, San Silvestre eguneko, hau da, urteko azken eguneko finalak ere, ikusi ahal izango dituzue bai YouTubetik eta bai Euskal Telebistatik ere, ezta? Bizetatik. Bietatik eta biak zuzenean. Ez... bat Euskal Telebistakoa zuzen? Euskal Telebistako ETV Zatetik... Hori da, ETV Zatetik. Bai. Urte barri egin. Hori da. Bueno, urtea ondo azteko aukera izango duzue. Baina, oraindik final laurdenetako partida hau eta gero final erdiak jokatu behar dira. Eta partida hontan ere abantaila du bizkaitarrak, baina ez erabakigarria inola ere. Botela azterrean, Orma Etxeek eraman. Zabaldu, ez du indarra handia eraman, baina dut Enrikek esaten duena. Hemen nekea... Nekea igerten da. Oso ondo marka dugu, Bai, baina begira zenbat kosta zaion irtetzea. Bai, ninja, bai, ez... Lehenengo iulo tantu nibilan martxeaz ez. Bai, gero, piskatagian ez ustean ere harrapatu du, ez dakit? Ez, palizi behun dize. Normala da, utzen batzuk egite normala da. 35 tantu jokatu dira. Eta 36 garrenari hasera emango dio Beñat Zubizarretak. Ederra hori ere. Ederra. Haze tantu Ederra. sorta egiten ari diren bi pilotariak, barkatu. Biek. Bitxe da biz, bata bine guzti partidu bidite. Zubizarretena, baitetu biharri prestau, 3 urte gaztiago izetera. Bai, eta nik uste hor partida erdian betekada bat izan duela, baina begira. Orain ondo ez dago, baina aurkariaren parean bai. Berea daukera, zabaldu berriz ere, oraingoan ondo Orma Etxe. Luze barruan. Aita Zubizarretak ere. Oso tantu garrantzitsua dau. Ez da ederra, indartxu eman dio, intentzio osoz. Zubizarretapen markau bakarrik itza eskerraz ez. Zabaleran bota bakarrik, beloz ez, abiadurik ez dutza emon da, gero beste ikan harrapu da benien, ondo aprobetxau zuloa mozteko. Bai, eta nekea iristen denean, nundik edo handik indarra aterata pilotakada bat edo bi agintzen ari zarela jotzea ez da hain zaila, baina nekatutakoan defentsa lana egitea orduan oso zaila, ia ezinezkoa bihurtzen da. 19 eta 18. Horda, Zamarra, ez du gurutzatu. Txapa gainekoa. Esker gantxoa, orain defentsa lan handia egin behar eta Antogorri. Da ez bota eta bakarrik Ormaeltzek, monda, amaite da jungo, Bai, ez zeukan, handia eman beharrik. Begira nuntze bilen Zubizarreta, ia gurasoak dauden inguru horretan. Gurasoa eta... Astiro bota eta harrapeta egia ez da guri zen. Ondo inda, ondo kizkero emonda amaitu, bezamat da harina amaitu toa. Bai, egingo bagenu Enrique zera bat, laburpen bat tantu ederrenekin, jokatu diren 18 tantu hauetatik, erdiak behintzat ondo bukatutakoak izan dira. Tantu ikusgarriak eta asko ondo jokatutakoak. Utz gitzin da behitu Bai, gehiago egin dutena da, bere burua saldu eta horrelakoak, baina... Bueno, baina... Afezinago ikusten gauz, ezko ikusten profesionala, ezke... Oikuri hartu, profesionala ikusteko lauterdi barrun da zerin, eskerri eta bat eta besti deiti normale idutzeako, baina... Honen adineko pelota ezeko jokatzea izan normala. Honako partidu bat urtetako makina eta partidu ikusi dira. Bai. Biak ondo eta biak parean.
azken 3 tantoak 18. berdinketatik aurrerakoak 3 gorri izan dira, beraz azkenaren atarian dago Horma Etxe. Ea ze gertatzen den. Zubizarreta, edarki erantzun dio. Gainean eta bukatu da. Pilotak behera egin du eta indarra galdu du. Bai, kantzaute bebaik danak pilora. Bueno, Enrique, laburtuz, zan daiteke gaur oso partido politia ikusi dugula. Bai, lehen da biziko partidua oso partidu honak. Itxitzen ikusten da Morokua, ikusi bidabe, 10-15 partidu honako partidu bat ikusteko. Da hori dano daki, frontora junde zarritzen ba, nahiz de partidu hona ongo dala pentsau, ez da bela urtetan. Bai, gaur urten da. Bueno, gurekin dugu irabazlea, zorionak. Erasko. Haze paliza hartu duzuen, hor momento batean partidu erditik aurrera, ematen zuen biok zeundetela oso nekatuta. Bai, ez, partidu gorra izen da. Ratxetan ibili gara, bai, denbora guztian bardintxu, eta fizikoki gogorra izen da. Alde berean, korrika biok indugu asko, eta raitu, eta ganera partidu luzea izen da, kantzeta. Eta galdutako pilota gutxi, eta egindako tanto asko. Bai, ez, gehiago bere aldetik uste dut. Nik gantzotan eta ez neuen ondo eskuez hartuten, bai, mine itena abiaduregaz, eta berak oso ondo markeau eta partidu itxela bota. Momentu batean iruditu zaigu, erritmoa sartu nahi zeniola partidari, azkar etortzen zinen sakea egitera, pentsatu agian gaztea gehiago nekatuko zela, baina Zubizarretak ere partidu handia jokatu du. Bai, fizikoki oso ondo dau, teknikamentean oso ona da, eta partidu oso ona indau, bionaldetik uste partidu gorra izen dela, eta zoriondu eta barri faltazte, eta nire gaitik posik semifinaletan dute gerren. Bai, final aurrekotan ere ez da partida errazarik izango. Ez, hemen ja danak gaz dauz iraziteko eta ni bai nivela emon bakot. Alba da eman ba, eskerrik asko. Bai, zuri. Bueno, entzun dituzue gaztearen hitzak eta berak aitortzen zuen Zubizarretak asko jokatu duela eta hala ere bere izan da garaile, Enrique horrek esan nahi du gustora egoteko moduan garela lehendabiziko partida honekin. Bueno, eta gogoratuko dizuet, bigarren partidan, binakakoan, Gaizka Karregal eta Aitor Alduntzin izango direla batetik, eta Aitor Etxebarria eta Jorge Altuzarra bestetik. Tarte txiki bat hartuko dugu bi partidan artean, eta berehala gara Barrizore zuekin, Zaldibarko Lazar pilotalekutik. Orain dejada txokora, Aso Erauskinek Erne Lemoako pilotaria. Rotegi, 6. kuadrotik. Orain pilotari emanez, Erauskin. Hortxe daukerako pilota. Txokoan utzi iritsi Rotegi. Dejada zabalera, hortxe da Erauskin iritsi eginda. Lanak orain Bizkaitarraren zatez, eta iritsi pilota horretara, 32. Hortxe irabazi du partidu erdia Rotegi. Bai, tanto oso gogorra, eta Erauskin eta tope den jau, eitu alegin guztize tanto eta ratxi harturtzen. Ezin izen dugu. Oso ondo Rotegi, Defensan ondo. Ondo, eta eratzen nien berak eskerraz pasau. Pilota gaiztoak eraman ditu. Gero bera erasora. Dejada horrekin iritsi Erauskin. No, eskerratik. Eta hori ezin izkoa zen. Ezin izkoa. Lehenengo pelota zuzkizun bat ez polito. Ja, partidu durra di eta neke hundize hartita. Eta esan behar, Erauskinek gaur
pilota izugarriak eraman dituela. Oso aiztoak, iaia ezinezkoak, denetara ere, gehienetara bintzat iritsi bai. Ez da txapelik edun bai oso partidu honen. Lehenengo partidu barrez oso hon. Gero ba, ze partidu zu holan, partidu holan jugadak eta asko palizet bizi hartite gatxada. Dagoeneko bi pilotariak azken txampan, neka eginda. Bai, deskantzu asko besta bartu da. Bida bena. Biak ere kantxara. Zaloak, noski. Halako partidua ikusita. Bai. Hamaika tantu segidan. Horretegik orain arte egindakoak. Zake urutzatua, ezkerre zeraman Erauskinek. Dejada txokora hortxe da Bizkaitarra. Kendu peloti torre atza duzketa ezkerra hartute kendu peloti eta ofizio ondizu ikusteako. Horretegik iteko nedarako ikusteako ofizio ondiko pelota hau. Ofizia ondiko maixua duta. Ba hori bai. Maizu kiti bakarrik alpere da, Ari esan naiteko almena dira. Aukerako pilota orain, Julian Retegirentzat. Ondo Erauskin. Retegi ezkerrez. Orain dejada, bikaina. Aurreko pelota zudutzin jau, eratzen ninduen dejari, eta oso ondo, bikaina, oso bikaina. Azuzten harrapatu du Aitor Erauskin, ez da mugitu ere egin. Pilotari Bizkaitarra, 21 eta 12. Eta kontuak atera, 12 eta 9 aurretik izan dugu. Erauskin. Aitor Erauskin, 3 tantuko aldearekin, eta ordundik ez du tantu bakarra ere egin. Orduntxe tanto baten biten ikusi da Retegi goren jagala eta Erauskin bera, da gehiago tantu ipinez. 21 eta 12. Zera Aitor Erauskin. Eta txaloak. Julian Retegirentzat. Horra bere azken sakea gaur. Ez du nola nahi etxiko Erauskinek. Eta Retegik txapapera. Apur bat hor nipen, eta apur bat berape ikusgarri bingu izin dela eta partidu ondo amitzi. Hori ezkerri hartute, zabale ondo amaitu balau, tantu inbalau, danak ondo urteti dira. Eki da, bena... Konfiantza egierekin. Hortxe. Horrek ondo urte balutza, amitxeko partidua, bueno. Baina... Berak ere dagoeneko txapela buruan ikusiko du. Bai, bainatza lanin ekin dira. Naiz eta tanto bakarra falta. Bai, baina, bueno, gatxado baina partidu igualti imoti, Bueno, behorre pehitu, Hain bestentatu egin behia gatxa ikusten da. Pasari ondizu behinuz. Gogoratu, berehala, binakako finala ikusteko aukera izango duzuela, Asier Berasaluze eta Inigo Altuna alde batetik, eta Inigo Diaz, Álvaro Quinena bestetik. Neurketa horretan ere, alde batetik Bizkaitarrak, bestetik Naparrak. Alde batetik bata Bizkaitarra eta Altunak iputxe. Altunak Gipuzkoarra. Bai. Berrobeko atzelaria. Zamezela gero. Binakako
finalean. Olazar lehiaketaren finalak. Lautardikoa, Binaka gero. Honako 16. edizioa. Iazko txapelduna, Lautardian Mendizabal. Bai. Altunari irabazizion finalean. Bai, uste ditue Bengotxea zeigarrena. Oinaz Bengotxea, Leitzarra. Eta txapela eraman duten beste batzuk. Txafe, Otaegi, Berra Ondo. Ba, asko. Edo Kokabera ere. Kokabera ere. Txapeldunen artean. Igez Martinez diruko semifinal azken horreku galduan, da duten behitu ninduen. Profesionaletan, lehen mailan. Ez da izaten, beti txapela duten da, ez da izaten onena, beti gora gaitzen diguna. Erauskin aukerako pilota bai. Retegirentzat. Ondo defentsan Bizkaitarra. Eta gora, orain bai, txapela Julen Retegirentzat. 22. Eta amairu, partidu zoragarria. Eta merezitako txaloak bientzat. Ba, bientzat. Partidu egin nahiz de bigarren zatitzen aldabatera lehenko zatitzen lan asko inoen da. Alaxe ba, Lautardiko txapelduna, Julen Retegi Olazar lehiaketa honetan, aurtengo 16. edizioan, 22-13 esan bezala txapela Julen Retegirentzat. Gure hamburguesak mimo handienarekin egiten ditugu. Kilometro zero okela onenarekin. Bertoko okela. Baina zuk, zaporeagatik gogoratuko dituzu. Baserria kilometro zero hamburguesak. Ikusi gure aukerak webgunean. Eta orain Baserria kilometro zerorekin babestu zuaitz bat.
Gabon berriro ere pilota zaleok, Zaldibartik. Final laurdenetan dugu binakako lehia ere, eta zuekin bat egiteaz batera, ikusiko dugu Aitor Etxebarriaren estreineko sakea. Gogoratu. Gorriz, Gaizka, Karregal, Kaldako Oztarra eta Aitor Alduntzin Iruñakoa, beraz Bizkaitarra eta Naparra, eta bestetik Nabarnizko Aitor Etxebarria eta Ezkaraiko Jorge Altuzarra. Hau etxe dira protagonistak, eta berotze ariketak ikusi ditugunean behintzat, pilotari eginak, kolpe desentekoak eta partida desente egindakoak. Bai, oin zelan gaztetan azten da, hori bilko dio eta 6, eta 4 urte, itxeranako eta 3 bat ematek ibel. Da, oingoz, zererako pelotari betean nuk. Bai, okerrez banaiz, Alduntzin da, Zarrena 26 urte ditu, Etxebarriak 25, Altuzarrak 24, beraz bat, danak hor dabiltza, buelta hortan dabiltza, eta ikusten da, aurreko partidan ikusi ditugun pilotariekin alderatuta, batipat, Zubizarretarekin alderatuta, hauen mutil eginak dira. Ondo berotu nahi baldin batzuten, Enrique. Lehen da biziko tanto hau ederki etorriko zaie. Bai, onan segitzen partiduen azkena arte. Otzo kenduko dituen. Bai. Lo ederki egingo dutela gaur gauden. Gainean, sorte handiarekin, hori Alduntzini, pilota hori Alduntzini Juan egintzaio. Hori zen da suertia. Juan da justo txapagana eta tanto. Bai, iez egindakoa, garbi. Eta gainean izan da, eta berak ere barkamen azkatu du, horrik ustezak zuen bezala. Barkamen nik iztakatu hori libre. Bai, baina... Barkamen azten hori. Bai, ohitura arraroak dira. Bueno, ala joan da, eta urrenare albaldin bada, horrela joan da dira. Bien, tartean jarri nahi eta jarri Karregalek, baina galdu behar ez den horietakoa galdu du. Oraingo honetan Jorge Altuzarrak. Baina bentot emon bierra eskundala eta utz. Bi eta utz. Atzelaria nahiko jotzailea ditu. Pilota bizi biltzen duten horietakoak. Hor erabaki daiteke gaurko partida atzeko kuadroetan edo... Bueno, erabaki estopentzetan ingo da nekatzen, bai, atzetik aurrin entre euskero aurrelarizek aukerak itxo. Bai, aurrelariak zer dira, errematatzaileak edo nola ikustu dituzu bi aurrelari hauek? Etxebarria errematatzaile eskerri labur-laburrin egiten da bena eta ondo zabaltzen da bena. Da Karregal lautipe iguel da irutipe iguel da hola, gauza apur bat erraru egiten da. Karregalen bere joku duko, Karregalen moroko joku egin epizet. Beren eskoli duko eta beren... Baina lehen urtean ez altzen finalean izan. Bai. Morga Etxeberriarekin. Morga eta bizek, mata irurita naurka. Eta mata eta irurita aurten ere badira txapelketa honetan? Irurita lesionaute daute... Mata aizpurua ez dator. Aldaketa izan da beraz. Aste hartin. Mina, oraingoan ondo. Aitor Etxebarria. Aitor Etxebarria, hor kuadro bi ingurun hor laburrin hartzen badau ondo zabaltzen duzula. Zabalduzula txokun itxi, bai, generalin zabalera ondo zabaltzen da. Bai, agian Leicester beste pilotari batzuekin jokatzeko aukera izango du, ezta?
Bai, alan dinua, ja Garzeaz sinatute dugula eta lastera jokatzen azteko dela, eta bueno, haren maili zelan profesionaletan bajutxu izeten dan, eukeri badauka aprobetxeti ondo. Zein da biltza garpen orain? Titin da hauek edo? Bai, honino titin hor badabil. Titinen kontra deutetan da lapetzetot Gerniken, ez da zeinen egunetan honek Etxebarriak. Ez da, laguntxarra, debuta egiteko. Azken unean utzi dio Karregalek bere atzelariari eta hori kanpora doa. Arro. Egin du pilota Etxebarriak, baina pilota oholtzara joan da egurrera, kontrakantxara. Eta binako berdinketa horrelaxe utzi du Etxebarriak. Hortxe duzu Karregal. Honek ere urte desente darama hoberenen artean. Eta horrein honetan ere nahiko du. Finalean tokitxo bat izan. Keinu, utzi. Atzera Alduntzinek. Hori ere ies egindakoa. Erki, Iruñerra. Pilota atzeratu eta baztertu. Ez dago horrelako, bere lagun batek esaten du, ez dago horrelako dejadarik. Holako pelotazo batzu joz, gero partidu beste usain bat emoteako. Ero tanto in, ero entregari hartu lagunek aurrien, hor aldeitzela aten da. Beno, lehen da biziko tanto oso gogorra izan da. Orain berriz, ematen du Karregaldek eta Alduntzinek agindu dezaketela atzeko kuadroetan pilota bizixiago darabil Alduntzinek Altuzarrak baino, baina hasi besterik ez da egin eta ikusiko dugu. Atzera, ondo Etxebarriak, Alduntzinek erantzun. Atzera eta hor behartuta sartu da eta askotan ematen du postura hori erraza dela, baina hor dena besoakin egin behar da lana eta hor pilota karga hartzen du. Ni pentsetot Karregal aurrera eskerra ide jundanien pentsetot dela zulora itxiko dela, aurrela ez zabaldungo dela eta zulun itxi. Dero Karregal ezela nolako gauzak asko itxituen, aire sartuta atzera jota nolako kontrapozun harrapu da dela. Bost eta bi. Hori Karregalen joku behorren joku da. Holantzi jokatzen dute behorren joku da, eta bueno. Bai, eta baino neskero aldatzereko aukera hondirik ez du izango. Honek izango daudan erea eta begira. Lehen urtean finalean izan zen. Oraingo honetan ere aukera badu final aurrekoetan sartzeko. Ikusi egin behar. Gaizki jotakoa. Leku txarrera. Afezina dutan da hurri nibiltzen da barrez, honen txunak nibiltzen da beti, horre ja ez da jokoik aldatuko. Pilota goigoian oso ondo, Altuzarrak. Bazterretako ere atera du eskorro hormatik. Barruan, goxo, eraman, keinu egin eta utzi. Baina ez zegoen bere lekuan ondo jarri eta bere atzelariara, Alduntzin. Goiti bera bolea. Galdaka Ostarrak. Ez barkatu. Nabarnizkoak. Hortxe du aukera. Eskerra gantxoa. Eta azkarri gerri dio Alduntzinek. Zer egin behar zuen Etxebarriak. Baina hala ere iristirik ez. Igerrin gio bai ez da heldu. Egira, hor lehen da bizi bolea barrura. Hor oso ondo juten da Etxebarria, eskerra ere. Bai, fede guztiarekin. Bai. 3-5.
Eta uste dut kolpe txarra hartu duela, hor atz batean Alduntzinek. Atz txikian, uste dut, eskuin eskuan kolpe hartu duela, baina jarraitzeko moduan da. Karregalek erantzun dio Etxebarriaren zakeari. Atzera ondo Altuzarra. Baztertu egingo zaio. Berki atera du. Karregal, barruan. Zatxarra. Aurreko tantoan mina hartu baldin badu. Ederra dira pilotak adabiek. Bi aldiz Zotamanos jarraian sartu da defentsa lanean. Naparra. Barruan utzi du Etxebarriak, hori ere gainean da. Gorputzera bota nahi zion. Baina ez du asmatu. Eta berriz ere bizkarra erakusten. Edo erakutsi nahian, bi atzelariak. Ola indartxua Karregalek. Aukera du. Atzera arrotutako pilota ze txarrak izaten diren eta ze ondo utzi dion. Txapa gainekoa. Erditxozta, eraman keinu egin eta utzi, noraino. Atzera arrotuta honek ere, boleaz oso ondo. Hori gora. Azkenean gora. Defentsa lana egiteak batzuetan asko balio du. Bai, joingo tantuen urdinepe makina defensa lan jabe, tantu gogorran jabe ingoen. Bai. Pilotaka da asko eta bizilotakoak. Hor traba egin dio. Bai, hor apur bat enbazu indiola esazenken. Baina ezin da esan hor zikin jokatu denik, bera saiatu da kentzen. Bai, saiatu da kentzen da. Makina bat gelditzen dira hor, zera? Trabailearen. Bai. Argindarraren postea bezala. Bai. Geldik. 4:05. Bi eta huts aurreratu dira, Karregal eta Alduntzin, gero bina berdin du Etxebarriak eta Altuzarrak. 5 eta 2, 3 tantu errezkan eginda aurretik Galdaka Ostarra eta Iruñeako semea. Eta orain berriz ere berdinketan nahi urdinek. Alduntzin. Atzera indartxu. Aukera du Karregalek. Ezker gantxoa igerri egin dio eta erraz erantzun Etxebarriak. Ondo eskatutakoa. Oso ondo eskatutakoa. Denok entzuteko moduan. Emon be politu Alduntzinek, Bai. Nola jetxi duen pilota. Hori bazterraren bila. Hori oso ondo egiten ari da. Oso ondo. Atzelari bere joku oso ondo egiten da bide Alduntzik. Jo, eta bastartu bai, arrimago bai, ondo, dagitzi galdu. Da defendidu bida nien, nahi defendidu bida bai, partidu zeri joiken da. Bai, eta beste gauza bat ere badu, tantoa egin edo ez egin, lagunari, beti bi hitz, enga, animoa, hatz eman, eta hori ere garrantzitsua da partida hauetan. Partida gogortzen denean, laguna gertu sentitzeak asko balio du. Erdi-erdiko sakea. Eutxi behar horietakoa, ederki eutxi dio. Altuzarrak eta txapapera. Karregalek. Bai hor, gorputza zeharka korrika mugitzen ari denean. Eta gero postura ona hartzea hori egiteko, hankageldian zaila da. Eta gorputza zeharka da bilela, are eta zailagoa da. Gorputza zeharka da bila errezau, hankageldizen dino,
Ez da, ondo libre haute, gero, zuun itxi bideran, eskerko hormiko dut urtotza... Indarrak endu dio, eta... Frontoin erdi deize, metro batera. 5-6. Zakia luze, baina barruan, eskerrez, ederki. Eskerrantxoa... Ez zautu jendi ondo. Bai. Alkarraz zarri jokatut eta horrek apur bat ikuskizunek kendu itxotza partidu. Beste kontrarezoa bat ditzaigul tanto, ero zer gehiago eta... Elkarren berri daukatela hauek. Alkarren berri ondo zalantak izan, juni jendi eta hainbeste ez da ikusten jokua. Eta orain arte galdutakoak ez dira asko izan, baina hau galdutako garbi izan da, maila honetarako pilota horrek ez zuelako zailtasun berezirik. Etxebarriak eta Altuzarrak 22 eta 18 irabazi zieten Esposito eta Elizegiri. Eta gero 13 utzi, Senar eta Izpuru. Karregal, Keinu utzi, Alduntzin. Pilotari honek dauka erraztasuna baztertzeko. Joteko Altuzarra bino gehitxua joten du. Barruan utzi du intentzio osoz. Karregalek, baina erne daude aurkariak. Barruan hori ere gainean da. Hartzeko ona, usteko ere bai, eta bere burua saltzeko ere bai itxura denez. Beste opari bat. Beste opari bat, bai. Eta pilota aldatzeko asmoa dute Etxebarriak eta Altuzarrak. Eta 2 aldiz gertatu zaio, barruan utzi nahi pilota, eta pilotak eskerro hormaikutu lehen da bizi, eta gero... Gero frontoin erdi urten dize. Haunde euro kinelan. Bueno. Norbaitek, poltsikoa, bero inda eramango du etxera. Bate bakarrik igertzen botza bai, baina 3 lagun hartin partidu izan ezkero, Eta irabaztaren satisfazioa, hori nola, hori ze... Hoize, naiz de pelota lezek azartau nobera, ez nobera pelota lezek. Hortze duzue, Aitor Alduntzin, Iruñeako 26 urteko atzelaria. Karregal eta biak aurretik dira momentu honetan. Berdinketaren bila Aitor Etxebarria eta Jorge Altuzarra. Pilota goian, txapara. Zazpine, partidu ez duztuko dugu. Hori berreztik ere entzungo zen. Txapa horreztakit errematxetik askatuta dagoen edo zer, baina ederki entzun da, Bai, zagaten dize. Bueno, ala hobe, Zazpina. Etxebarriaren zakea. Nabarnizkoak, luze, baina barruan, Alduntzinek, gora! 8 eta 7 eta azken 3 tantoak izan dira urdin, ematen zuen partidak joera gorrixka zuela, baina honetan ematen zuen Alduntzinek aginduko zuela, eta... Oine galdu ditu pelota irut, hortxe... Bai, hortxe dago aldea. Hortxe bardin da.
Zakea da. Gainean justu. Eta berriz ere, Karregal asmatu ezinik. Karregalek ez zuluen tantu gehin barik erregalo ditu guin Orain arte. Lau tantu erregalo ezkero ezilik partidu bastik atxada. Bai, batipat aurkariak maila honetakoak direnean. Esan dizuegu, Etxebarriak eta Altuzarrak, Zenarra eta Izpuru 13 utzi zituzten, eta Esposito eta Elizegia 18, beraz, errespetoa merezi dute, eta gainera erakusten ari dira, bakoitza bere eremuan jokoa badutela, eta bitantuz aurretik dira. Eta gogoratu, hemen garaipena lortzen duenak, final erdietan jokatzeko aukera irabaziko duela, eta final erdi horietan dauzkagula Espinal eta Morga. Haien aurka jokatu behar duenak ere, partida handia egin beharko du. Urteko azken eguneko finalean izateko. Horda, barruan ederki. Ze postura politia. Bai, horrek berena ditu Aitor Etxebarriak. Zaki holan justuen erun ezkero, aurrela ezen normala zabalera guti eta txokun itxi ezkero eltzi gatsa. Bai, baina gero boleak klase hori eskuinez aritzen den pilotari batek naiz eta eskerrona eduki, ez da erraza, Hori, bai, ikusten duzu irribarria, ez dakit, zerbait esateagatik, baina erraza ematen du, baina hori azkenean, tanto politia izan da. 10-7. Ederki, aluntzin. Bote. Altua egin dio. Berez ere aurrera doa, Etxebarria, baina ez du hartzerik izan. Karregal. Eta huts. Hau ere hutsen artean sartu beharreko dalako. Bueno, hutzete hunditze. Enrique, iruditzen zait, Karregaldek kiniela batzuk eutxiko zituela. Oraingo lehendabiziko zati honetan. Ez dakit hemen jendeak ze uste zeukan, baina ni pare bat irurarekin hitz egin dut, eta zatu pixkate gorri kolorea gehiago gustatzen zait, eta ez dakit zer, baina estua izango da, eta horrela aritu dira, eta esan behar da, zerretik ez esan, orain arte, Karregal ez dela bere ohiko maila ematen ari, baina oraindik lan erditan gaude, oraindik 11-7, eta azken 6 tantoak izan dira. Urdin, 7. itxaropenean atera du Sakea Etxebarriak, eta baita lortu ere. Sakez lortu duen estrainekoa gaurko partida honetan. Eta Enrique, gauzak beltz jartzen ari dira gorrientzat. Bai, beltz, da eurek ez da biz jokuen, Karregale galduan bestetan du galdute. Alduntzen epe irua galduton da, oin behanka gelditzen jarretion da Zaki galtzetako, eta apur bat laburgatuak honen ez da alegau, ez da bize gano hona erakusten. Hori bai, hori gainean da, eta hau atzean. Altozarra. Ezkerrantxoa, gehiegi gurutzatu gabe, ondo horrengoan Karregal. Ordu aukera. Barruan goxo, lehendabizikoan eraman, ederki. Hormabikoa jotzeko keinua bezala egin du eta gero atzera. Oinguen zekean eitzi dau txokun txapaganien, oin arteku dana Karregal eitute oinguen bano. Bueno. Ez da izen zietzabe, baina oso indar gutxi zeraman pilotak eta horregaitik arriskutsuagoa bihurtu da. Hortzik guzti ze indar gutxi zeraman
Gero ondo. Bat baino gehiago pentsatu du Orbabiko egingo zuela. Baita Altuzarrak ere. Eta 8. Gorrientzat. Erdi-erdiko sakea. Aurrelariak eraman behar. Ondo Alduntzin. Eta atzera, zertu, edarki defentsa lanean Altuzarra. Hori ere Bastarraren bila da Bilba. Bere okerra berak zuzendu. Zuzendu lurrin etzun da. Berriro ere, Karregalek ez du erremate egin berak nahi bezala, aukera eman dio Etxebarriari, honek ordea ez du asmatu, eta azkenean Karregal berak egin, lehen esan digu, Karregalen jokoa bakarrik dela, Enrique Agirre Beitiak, eta tantu hau bintzat, ondo berezia izan da. Bederatzi eta 12. Bost tanturen aldea, 3 ekarri dute. Zake luzea, barruan. Karregal. Atzera oraingoan, ez du gainditzerik izan Etxebarria. Alduntzin. Ondo baztertutakoa, ederki atera du, oso ondo atera du, etza pelota erraza. Eta Zaldibarko Olazar pilotalekuan luzeak entzuten dira. Bai. Ez gain beste tantu erregaleti txokuen. Egia da, erremate hau ez dela erraza. Pilota oso goitik dator, oso arrotuta eta pilotakadak Altuzarraren pilotakadak ez du bat ere laguntzen, baina beno, ustea ere ez da pekatua. Ez da pekatua. Ero beste joko bate. Tantoa gehiago landu edo... Amairu eta 9. Ederra da, gantxoa, ondo, Karregal, gainetik pasatu nahi zuen. Alduntzin, orain tantoari denbora emanez, astirotuz. Baina huts, egia da, ez duela bota santoa egin. Pelota pixak gelditzera bezala egin du, baina berak erneago ibiltzeri bat zeukan. Bera, hanka gelditzen jarritxo ondo, eta gero heldu zen. Hor. Ederki ikusi da errepikapenean. Amalau eta 9 eta bostanturen aldea ez da besteko izaten, baina partida aurrera doa. Txaka ikusten ganoraik gorriz eurek ez da bize ondo jokatzen. Naiz da urdinek eurun joku egiten ibili, gorrizek tanto asko erregaletan dauz. Bai, baina hau bikote veteranoa da eta badakite horrelakoetan ere buelta ematen partidari. Karregal. Ez du behartu Etxebarria. Atzera. Eraman ondo Naparrak. Errioxarraren erantzuna eta berriz ere atzelaren arteko jokoa. Pilota hori barruan.
Ezker horma gaineko zuriunera joan zitekela ematen zuen, baina ez da ala izan. Etxebarriak oraingoan ez du aurre jokorik nahi. Atzera, ondo, Naparrak. Eta horreman nahi izan dio, eta lehen aipatu duguna, Enrique, goiti datorren pilota horri. Bai, postura oso egokia dauka, eta lehen ere ikusi dugu, horrelako eramaten, baina hori ez da lan erraza izaten inoiz. Esan goiti bera dator nahi holan jota eskuen sujeteti, agunteti ez da erreza. Nik uste zagun errepikapenean ze postura naturala daukan bolea jotzeko, begira, goitik eta ondo, baina oraingoan Joitu batzu goitik eta ondo erun bebaia, oingoena labur gatoa. Bai, orain askotan ikusten da atzelaria, pilota naiz eta baztertuta ez izan, eskerrez eramaten pilota horiek. Zabaleta ikusi nuen lehengoko bardean, 3-4 aldiz hori egiten. Egokiagoan baten zuen ia bolea hartzeko, baina bi pausu eman Zabalera eta gero eskerrez. Eskerrez hartu aldamenetik. Bai, aldamenetik, bai. Bueno, postura horretan naiz da eskerreko horma jo, pilotakadak frontiza iristeko aukera handiak izaten ditu. Kontua da behintzat oraingoan pilota ez dela txapa gainera iritsi eta 10-14. Karregale pixkat azmatze baldi badu, Enrique, oraindik partidua dago hemen. Joku aldatu midu. Maila bizen holan txikibiltzan egun baten jota danak galdu, da atzenin boste tantu ero segizen ibazan. Bai, nik uste dut oraindik Karregalek eta alduntzinek badaukatela partidua aurrera ateratzerik. Ondino partidua irekize du. Baina lehen esaten ibideena. Karregalen joku da hola kontsi da beti, ondo urtetan da honin ondo, eta txardo urtetan honin txarto, besta batzu modu. Berea da zakea bintzat. Atera du Zabalera, propio aterata ere. Eta tantoa lortu ere bai. Amabi zakez, ni okerrez banaiz. Bi bikotek lortu dute euren 12. zakez. Batean 12 eta 7 izan da urdinen alde, eta bestea 12 eta 14 korrien alde. Karregal. Zakea erditik ateratzen du, Oraingoan barruan ondo. Ondo urtatza. Mairu eta 14. Gero pilota harrika bota du eta ez indar askorekin, baina nahiko izaten da ikuslea pizteko. Bai, jentie eskandalu etateko... Beti prest. Beti prest. Amairu eta 14. Gauzak ez du dira. Final laurden honetan. Karregal, begira. Zakea. Nondik egiten duen. 3 metro bai. Barrurago. Dice bera join. Bai. Ondo berriz ere, alduntzin. Ederki. Altuzarra.
Gainean da, eutxi, bada zerbait. Etxebarria, ederra. Nola eskutatu duen golpea, ez diot antzeman egin. Ez diot antzeman egin zer egin behar zuen. Nik uste dut, ia pilota pasatzen utziko zuela. Eukeri hartu da genien. Bai, ematen zuen, Kontxo. Ba, atzelariaren zat izango da. Horxe, eta gero azkeneko momentuan, Jota oso ondo. eskuto. Nire iritziz Karregalbera ere sustean harrapatu du. 15-13. Karregale pesalik epaak izela zein bizan Etxebarria. Zabaleako planti egin jezulun itxi. Zabalea jundaiten baina, itxi iztau egiten da, oin be, zaki txapapela. Zakez bigarrena. Aitor, Etxebarria, Nabarnizko aurrelariak partida honetan. Eta kostata tanto egin eta erraz galdu. Horixe gertatzen ari da gaur. Eta berriro ere, 3 tantuz aurretik. Sakea egingo duen Etxebarriak eta Altuzarra. Erki, goxo, Naparra. Eutxiz pilotakadari. Zazpi eta 13 eta hau ere Goiko Txapan izan da. Bai. Emon biherrez gora. Bai, ez da pilotak txarra izan, bueno, txarra, gora joan da eta ezin bazan, ona izan da nik. Baina... Aile eusin llegatzi bino hobia, ara gora joti. Bai, bizi, ara junte tanto galtzia. Karregale, kanpora, ez, barruan da. Jetxi, Altuzarrak. Ondo Altuzarra, berriz ere. Ez dauka agian atzeko kuadroetan arerio duenaren pilotakada den grazia, bere pilotakadak, baina ederkiari da pilotan, Seguru da, bila emon. Oraingoan aurrelari eskatu dio, baina honek berak hartu. Karregale barrura, gorputzera. Hori ere barruan daba. Hene, botibolea. Ez zaukoa, ba beharra hundiri, baina ondo moldatu da. Ondo, motza. Hori ere barruan. Larri dabil, orain honetan, Altuzarra. Beti begoitik ibiltzen da Altuzarra, Bai. Seguru da, baina... Begira. Gora, ba, azkenean gora. Horri bili da, arriskuan. Eta azkenean, jotaka da, Goiko Txapara, lanerako dago gaurko Goiko Txapa. Lehen aurreko tantoan alduntzinek jarri du kantari, oraingoan berriz Altuzarrak. 14-17. Lau kuadro terriko partidan, Horma Etxeak eta Zubizarrak jokatu duten partidan kalitatea eta emozioa izan dugu. Eta honetan ere nik uste dut emozioa izango dugula. Bai, gerta daiteke Urdinek haustea partida, baina ez du ematen. Onden jortze du partidua. Bai, 14-17 eta sakea. Eukidan beste eukitza honen horrokitzean neko ditu. Bai.
Erregale berriz ere barrura. Berriz ere bere burua saldu. Oso ondo Ormabizek Etxebarriak, justu nahi dut efektua Zabalera. Bai. Da Zabaleko erretxea, justu libreta. Bai, hori baino hobeto zaila da. Batipat abiadura eman diolako eta pilota ertzetara hurbildu duelako kontrakantxako marratik etzen era bat aparte. Eta horrela, lau tanturen faltan, lau tanturen aldea dute eta Karregaldek eta Alduntzinek gero eta lan zailagoak. Bostantun aldia. 3 falta, amaitzeko eta bosta harrapetako. Enrique, gaur ez dira egongo 5 kiniela asmatutakoak. Bueno, jente asko dago, 1.200 jente asko egin dute. Horra, moru askotako gongo dira. Nik hemen uste otonen urdinon kuadrilaku bat ematzu baduz, hori skandalu etaten dabenak honen kuadrilaku dira. Bueno. Gainean, gustu baina gainean. Karregal berriz ere, lanean jarri du Altuzarra eta 20. Maldizioka ari den Aitor Alduntzinek galdutako izan da. Bata besteei kontagia uzaten da, utzak eitia, zarretien bata besteei kontagia uitxako zela eta honepen dute hauzein jagela, bata besteei kontagia. Ez da, ez batak injagela eta ez beste injagela. Bizek itxuga, utzazko. Hainbeste utzein je partidu baztia, oso zaila. Bueno, esango dizuet urrengo partideak hemen, hilaren 30 jokatuko direla, guk ez dugu etortzerik izango egun horretan, hor Olaetxea eta Irribarria arituko dira Mata eta Izpururen aurka, Olaetxea eta Irribarria arituko dira Lauterriaren barruan, eta gero Mata eta Izpuru Elola eta Irazusta Barrenaren kontra. Hori festival izango da Arratzaldeko 6 erdietan, Bai, Arratzaldeko 6 erdietan, eta gu datorren ostegunean etorriko gara, eta datorren ostegunean Boskozek Gutierrez izango du aurkari Lauterriaren barruan, eta Landak eta Aldabek, Lerena eta Sánchez izango dituzte aurrean. Gora! Bai, Enrique arrazoia dauka. Hor, Zarat ateratzen duten horiek. Aitor Etxeberria eta Jorge Altuzarraren aldekoak dira. Hor, pilota ikutu ez ikutu ibili da eta epaileen lana errazteko lagundu apur bat. Lagundu. Azken sakea egiteko prest. Etxebarria atera du, gainean da, eta bukatu da. Era dotorean bukatu ere. 22 eta 14. Eta merezitako garaipena inongo zalantzari gabe. Bai, irabazi dabe, merezi dutzen dabe. Bai, gehiago izan dira, ez dago zalantzari. Itxea galduta dugu. Hortxe. Bonitor, zorionak. Eskerrik asko, gabon. Bai, bueno, lehen da biziko tantotan, ia erdire arte nahiko parekatuta ebili zarete, baina gero, beraiek normala baino gehiago utze egin dute eta zuek joko ona erakutsi duzu. Hasieran oso gogorrazi dire, ezta? Eta gero, bai gaizkak eta Aitorrek utz batzuk egin dabe, baina guretzako hobeto eta irabazitxe oso pozik. Garbi dagoena da, zuek zuena egin duzuela. Hasieran Jorge horrazi da igual duda batzukaz, baina ni gustora sentitzen ditzen eta gurea egin da oso pozik. Maila hontan, primeran moldatzen zara? Urte batzuk ja, eta
galdu partidu asko, ez da, eta, bueno, esperientzi pizka bategaz bain, eskudik eta respetetan dabiz, eta konfiantza apur bategaz, nahiko gustora nabil bai. Final aurrekoa ez da erraza izango. Ez dakigu seguru nortzuk izango diren aurkariak, baina seguru erraza ez dela izango. Hemen beti pareja oso zailak, ez da, eta, bueno, datorrela gureain eta berri irabazteko aukera deko. Ester izango dituzu beste aurkari batzuk edo izango da, beste nunbaitera joteko asmo daukazu edo? Bueno, ez dakit garfe itxekiten zabizen edo ez, baina bueno, aukera hori eman didate eta oso gustora, esperientzi polit bat eta ondo joaten. Nik ezagutzen ditudanak bintzak kuadrilla erra juntatu behar dezu. Jente oso majoa, ez da, ganera afizionatu mailan nivel handiko jendea eta esperientzia hartun da, seguro ondo joango dela. Bai, seguru bai ez. Lagunak ere bai, lagunak ere ondo. Bai, lagunak ondo. Eskerrik asko, Tor, segi ondo. Bueno, eta hauxe, gaurkoan eskaintzeko genuena, Enrique, lauterriko partidua hobea izan da nire ustez binakakoa baina orokorrean jaialdi politia ikusi dugu eta gustora etxera joateko moduan gara. Bizek ondo urtetik zaila izaten da, eta batak oso ondo urten dute, besti apur bat eskasa urten arren be, ahontetako moruan. Ederki, beraz hauxe, eskaintzeko genuena gogoratu, datorren ostegunean berriro ere hemen izango garela, gustora gainera, partidu horiek zer eskaintzen duten. Eskerrik asko zuen arretagatik, gusto baduzue badakizue gaur 8, berriro ere zita bat daukagu.